saiatzen ari gare ba, aterabide betikoak eta ez sozialak prestatzen ari direla instituziotatik. Pantalla modura ari dira ba, Europatik datozen funtsak jartzen, baina ikusten duguna ez dela gure baliabide propioekin egin behar diren kontuak aurkezten, eta batez ere ez dira, ba, batez ere inbertsioak dira Europatik datozen funtsak, eta inbertsio horiek ziurazki eremu pribatutara edo erakunde pribatutara joango dira, eta guk ikusten duguna da gizarteak beste motatako eraketa behar duela, eta ez une bateko inbertsioak gero zor egingo ditugunak eta ziurazki murrizketak ekarriko dituztenak. Orduan, behar duguna da erreforma fiskala non gehien dituzten pertsonek gehiago ordainduko dituzte. Osasun gintzaren arloan asko galdu dela eta baita ere prekariedadea nagusia dela eta hor inbertitu behar dela. Baita ere ikusi da ba, eremu sozialean, erresidentzietan eta zainketetan utxune asko direla, eremu oso privatizatua dago, eta bueno, pues baita ere pobrezia eta beste alorretan inbertitu behar da.